Bueno, beitu, amama zer da niretzat, niontxe momentuen hau nire aitite da amaman baserrien, da honek ekartzen doztez sekulako oroitzapen ederrak. Nire amama izin da nire bigarren ama, danerako, nire ama egon estanean beti egon da bera. Eta ezin da nire bizitzan, zoritxarrez ez tekot ja amamarik, niteko bat eukineban igorren, beste bat galdakaon, ez dauzia da, baina eroitzapena direz oso politek, eta asko disfrutatu dut eurikaz, eta nau oso arro eureko ekindu da zelako amama. Eta bihotzek ez dakiz zer dinon? Ba, nik amama biek esatu nauzen bai, eta 50 urtetik gora deko da zela inataz handiek, ditzako izin direz nire bizitzako referente handiek, eta bai hizkuntza aldetik, euskera aldetik, bai atxineko kontuek erakutsi zelako, bai kantutik bai, kantuk eta repertorio eta txineko kantak, eta nitzako izin direz oso persona importanteak eta dekoazenak egunero presente ondino ben nire bizitzan. Ze polite. Bai, gora mama, munduko mama.